Kostende zugoizean egun argitzen danean menditxo baten gainean. Etxe txuritxo, txiki poli bat, laua itzan diren erdian. Iturritxo bat aurrian, txakur txiki bat atian, antxen bizi naiz pakian. Argitea, bai, nik argitea egin ezartu nun hau, baina uste utzi zen behar zuen jarri zela argitea. Eurezko posta txar batzu jazte zituen, da erditen argi ipeiz eta ginen. Aizia zangaragian, jata batzatzen zituen postiak eta argi ipe. Da, kinkia egon zaiz, baina eko zen. Zer da? Zer izango, hoi, hola batxe kertenak ginen. Kasua izango balitz bezala eta olitu zegin egotat eta aregin argi jaiti zen. Kantela egin asko ostatzen zala eta. Ura egin ez eta bezien komerik. Ura egin. Ur gutxi hola etxe jarritako urik eta zen, karraitutako ura. Ontzitan, pertsetan karraitutako ura izate zen orduan, etxe. Manantiela, o, itxorri esate gindun. Manantiela, eta handik, eta etxetik aparte samar, eta karrin bier. Zein irogatzen zutzea ere kartzen? Baldaizu zaizatean ura gein. Beti garratio eta beti falta. Claro, han dutxetze ginean, etxeko labaderian, ez gendun dutxik, nun garbitu biezen duen. Antxe, negun ez ginean garbituko noski, hankak garbituko ginean hankan noski baina, dutxik etzan guetxien, eta dutxik zaut baina, ez gendun dutxik. Ni aurreneko dutxetu nintzen, neunezkontzeko dutxetu nintzen, hau zuan. Be, Mikaela, ene, hor, bai. Baina, orduan bizitxe, nik esetet orduan bizitxe ginen. Negun, ez, zeik, ez kalefazitxek, holako xe zu txiki txikiet, beste egiz erraz. Aizu, umeste zei behatz sortzi ume. Ni zuma bierzatet omen, bizi nolatea ginen egin ez dakit. Ni garde jagozatu bildu eta ez nire egin duta, gaztaitez zuena, txaketamak. Abai. Ui, ardi zen, ni gaina berso kantatzen ardikin, baina ni beti kantari. Abai. Nik ez dakizten bat berso, ikesten itxun, eta dana banak izkein, oen dana aztu zaizkite. Eben labori egitezen asko goetxien orduan. Egitezen hartu eta babaruna eta garitza. Lur asko goetxezen orduan. Laboratik egin gata gutxi, claro, belar gutxi izatezen eta lau egitezen. Amasei goetxe zan ahiatu zen duen izan duen joan. Amasei anea babarun izan izan zizula eta ez da broma, amasei anea babarun. Beno, ugitia izate zen, baina ugitia, ez zuen, ingo bezala ugitia, iruko ugitia izate zen, iruko ugitia zen, iru librakua. Da, seiko ugitia izate zen berriz, iru kilokua. Da, hola, koskorra izate zen, seiko koskor, bueltan. Da, dana mammi usa, da, ua jambiaro baina ez da, elbuka, hos, oan jemiareko ugitia berreti behiratzen, da, orduan, ugitia zaztara gata zen. Arrapazke duna zen, Inestorrego egitzen hasteko duna, bitarte dintzak ez duna hastei. Herri terrenuak eta zilei terrenuak eta zer izien. Lotea bat zuzen, lotez aparte, beste puska bat zuzien. Kampuan gaitz zinek, lotea egitzuenak. Orduan, zu goizien, hunda, han inbiertzen duen markatu. Obena iruzizazuna, Eokina, inoztorrik handina, osona, hona edizu. Baina zene garrapatzen zuen. Zu aztema zinean, oda zutzako zen. Baina goizian, adarako puntan, etxe feru ditzen zuen. Ba hor duen aztemen zan. Gio, aize zindu bat. Eak eta uste zituen da, urrun gaunien aurrenoko neo girua nola zan, honda, ondako uste zidela eta, bai, beste iduztun zidela eta aizala partai eta haitizu, dotori dugu ezan nua. Arra paskazun izan aurrek, eta zetibaren amarrian, libratzezan. Etzak leheno, zerritek.
Gero ba, izo gerra pasazan, ni jaiota belaxe, bi urte nitula, ni soldau gote zatu nitio, me, usto, usto. Aina, gabian, zakorra zankoa eta zeata, ja, bat amatzu, sartutu bo, eta guetxazanak uizian esnatu mentzan, eki mentzan da, bidea ate mentzan. Hanka arrastoik, pasata tropa, ma pasatako arrastoik jo bat ezen, aina bildurrak. Eta gian hemen, handi sartzen mazien kalistak, horti tiroteu aste mentzan ba, Santar batik horrik, da, ba, mentzi hon hola behera behidatu zen, da, bastarri, paisano, betea kasa, eta, errepatu mundu hola bastarra, da, hor, hor txe, guetxe berri joren pari enezkarreta, da, sekulako soldau da, lurri entzan da, lo, ja, mordua, mentzio, laste dori mentzala etxea. Santar batik gano, zean kontra joa zen ian, dinbidit dan baga izazian, da, janaita teatzeko bildurrak, Tenian, da osoa batista bat bazan emekun da, ue tortu zena launtzea eta erakitzea juteko, aurretik izena juteko zen, tietxe zilean. Da, ni biheltzen egin astu egin aurretik egin, janaitako, degatzetik gua erakitzea. Da, hartak ertzen egin du janatia. Argindeiko horko mutil bat, etorri zen abisuan, gabien goatzen, eh? Ni anitzen. Etorri zen da, urrungo nien, etxia, gue etxia, ze, bombardatu, ezan gozala eta atetzeko. Zien, buah, eta sartu zuen kanion azu, eta uakia eta hausua atea zen. Gio, berriz esegi eta tximinidea hori emenditik tiatzen zuen. Ze, satar batetik baita hori emenditik baita. Tximinia altu samarra baitzun, teletu ba, baina altu txeko, eta ua ikustu, ua gizona zalakoan, ari tiega. Haimen ziren, jata urrengoa sartu zuen, teletutik eta bueno. Ben beti sartu ziren, rege, eta santar bat izen, pronto jarrita. Hau txikitu nahi zuen, baina zeite zuen, gainetik pasa, dana. Gera hau ziren gainetik pasa zen. Gaur idazza gainien jarra ziren, Arrozko zentralan hortan, horti gehaso zuen, dena txikitu zer. Baina dena txikitu. Bost ditu ziren txekuak, bost. Amona, izela. Ama, aurra. Datia. Hemen bertan ikusten genuen, balkoietik ikusten ditu niko persian atartetik, nola, botatzen zuen kamioia personak. Ai, oi, neskarrasik eta zean, baina ondena kamioia, hala. Joan galartan botatzen zuen albarrankoa, akel, boiti bera. Gu izkina, hon benena jata, izkina, hon baina beste hiruak, horri bili izan, hainkoetekin lekon. Barkun da, de refugiau eta, histori ikaragarriko dut zituen. Hemen gritu zuen nahi di, ia moztu zituen. Lau izpa eta beste bi, pasareko beste bi. Eta humbia zuen enero, andoña, oinez. A la komandantzia, a presentazio a la komandantzia. Atzatik arreiatik eka, untuk ezkorrak. Gorra, gorra, esatzen, gorra. Orduan bai, kaleko jendiek orduan bai gozia ikusi zula. Basarrin sortzezan beti izio zer. Baina kalien, kalien gozia. Eta gozea hundile gainean. Eskolaan nik euskeraz negin dena eta maestrak euskeraz etxeekin. Eta hor kontraste hori ikeragarri izan duzen nik asko sufritu nuen. Arrek esaten zuna, nik ez nuen entenditzen da gaizki. Eta nik sufritu egiten nuen asko eta nik bezala beste asko bai. Eta askotan neharrez eta igual etxea bialtzen ziren. Ni goengo gazti egin arritu den zen. Semi egin dala bagin dugu, joi eskola, salto gauta zinen. Ni eskola ez jota ati ingo nun, eka guen dio. Banit jo nobiz dio txarra, harta jorran da, gierri zara, atxurrian da. Baina, ara, no, jo txetan, etxe horrien ez dira, etxe horrien ez da, ez beten horrien. Oiz da, nahi txetan jo nik eskola hau manio. Oengo disiplina, zara usta azo maizu gine orduan, jode. Oan ez da, alego kontoik, oan unmeik ezebentak ikutzei maizuk. Orduan, makilea emanazik egin hori, esku behar hori hola.
Eta hemen zartako errak, eta burun ere, koskorre errak. Gero eskola jutuko gogoan hori zegoen bat dugu. Nola ibiltzen egiten, nestak buztu egin da, jana egin da. Maizta etorri gozki, olgo maztu bilatzen, kas, kas, eta belantza, presku, eta kas, ordu di, preskua, kas, kas, eta etxe etorri da nini, eta amantatzei, katkarian kotkorek. Magizu, aurrena, pizarratien zeu zerritien, da, geho artile, eta katona, bi izauden hor, horretzen beste gauziren. Baina, hoi gue garaia, baina asko zelenotik enbazan, zehati gen berso erdiet kantatu gizut, zeha txirritak pelorotai ala gota mentzitzen. Nere liburuak bi izan ziren kartila eta katona, amaike harto laportutako, astietzuko aitona. Da, pentsatu txirritak de garaien, kartila eta katona gine bile jesan. Ah, pelotak, ba, baina pelotak askotan geogindago egoan trapuzarrakin. Da, zeha pixkeat izatez gauz, harrikozko horremat sartu tartian, ari ginda zehatu, eta, benga, da, ari gazte ziren askatzen. Horrez, da, bate matek, hola, pelote emate baldin batzun, jole, gauza ondu ja, pelota. Jolein, bat izatezen, jeun edo kanika berrik ekartzen zituna. Eta gu niela guztinaren kanikai atakatzen. Jolein, kanika berri jai bada izuzer, posse ematezen. Zena, gaur hemen pasatzen zeakin. Ez niegin goiti berata, inbiertzio nahu zeo zer. Eta zein goi joa eta kalagaza harri bertzio nahu. Ola baxe, kandela mutur baxa biletu gendun. Kalagazoi hartu dugu eta zulu egin izkian behi zuluak, hako zulu ere bai, sartu jau kandela, piztu gendun da, poli-pilik utzi gendun da, esan dizu, ba estrata, ilun-iluna zan orduan, da goiti peretortzu zen. Orde ginean gu, esan dira, ikiatzean, eta ikiatzean bai, hartzeu kalagaza eta sartu asto sestu enda etxea, gu angelitu ginean ez kandela eta ez kalagaza, beha bai, arek matzien, zena bidergo batzat gizonu ikuste denien. Apaizake monagilo hartu nahi bani. Eta monagilo horre sartu ninuen. Eta la, dena etxenu, bat eta besteat, venga. Monagilo, eta urdun monagilo zane, urdun izatezan, goizeko seitan ez ematezan, aste uzitian eunero, eh? Gosarmoi batzuk izatezian hemen, baltsien ibiltzen mazinean, momentu hartan infernua. Infernu bat zan orduan, den infernu ezan. Itzetik itzea. Ezke, religioat izan duen, bildurrezko religioa. Baltsikian ez honi biltzeik. Ez. Urte atzutan, eh? Zatik ez da. Ez zelako ezko, da baltsikian ibiltzein mutilekin. Pekatu bat zelako. Ez. Gordeka zeha jute ginen. Zeran azpia, ayuntamentuen azpia. Beste, suelton zaitzen da, kanpo niltzen da, mutila bi horro gendun barrena, ez ikusteatik. Orduan soinua aize hori mazena dana dantzan sueltuen. Baltsileku ezan libre. Ta pekatu mortala, dantzalotu, madarikatu eta esaten zituen, sermonietan da. Dantzalotu madarikatu eta bideoti ere pekatu eta behinio iditze baina, konfesatzea. Oiama. Oiama. Hilero, komonitu hartzeo, konpesatzea, luztarrezea. Apaizei dena esan izinion. Ta itzazu pekatu, gohar izateko. Dena esan behar zitzaion apesai. Ta maik. Txitxoi erazion. Ordo gehiago egizan, eta baina gehiago egizan. Igan diatxaldi bakar izatezen jai, eta bezpeta. Eta bezpetatik erlan omen nio. Erran egutu baginean, oso goiz etxea. Ilun ziago? Ilun biztan, udara partian ilun biztan etxea. Eta negune, zazpitatik aldeago, zazpitatik. Oh, bai. Eradia, kine, eradia, kine. Ta ne, gaz... oita bosturte gine ilun ziago honbiaren etxea, ze? Eradia, kine, ilun berri etxea. Guak egitea, eta guain guak egitea.